Kaixo, Goka! Kaixo, Jenny. Zelan gabiz? Ederto gabiz, bai. Zu zelan? Ondo, hemen klasie bukatuta eta hoi zugaz tagotetxo bat. Eiteko, oso ondo, oso ondo. Goka, nondik zatoz? Nondik nator, babeitu, ni nator, izatez, irakaslea naiz Leioako kampusean, medikuntza eta erizaintza fakultatean, hori da nire lantokia, bai? Eta beste galdera bada nondik nator nun bizi naizen edo holakoak, ni Gernikan bizi naiz, eta ez dakit ezagutzen duzu Gernika, egon zara Gernikan? Aita Gernikakoa dekot. Ene beitu, zelan diren gauzak? Beti zonotzan Bizi izan da, bale. Jaio Gernika. Bueno, hori, eta Gernikatik nator, eta hori, Leioan lan egiten dut, eta bai alanda ere, baditut hemen lankideak, eta bai nire esan da erizaintzan ematen ditudan klaseak, eta baditute nirekin Leioan egondako jende asko, orain hemen ari dena klaseak ematen, eta gero ikerketaldetik ere baditut hemen negozioak esaten direnak, Biodonostian, eta holako, eta noizean behin etorri behar naiz, Donostera. Gauza bat aurkituko dut, aukera bada leku publiko bat, eta mamuak agertu daitezke hartzetik figurante estrak. Bai, Beraiek jakin gabe. Bilbotik zatoz, medikuntza ikasi zenun. Bai, hori da. Zergatik. Zergatik ikasi nuen medikuntza? Bueno, egia esan gainera nahiko azkarra zinitxan pentsatzen medikuntza ikasi nahi nuela, naturzientzitik jota eta lehenengotan agertu zirenean, gorputzarekin zerikusian, giza gorputzarekin zerikusian zeukaten, materiak edo gaiak eta hori, gustokoak nituen, geronek nire etxean ere, ospitalean egiten zuen nire amak, eta, horrek ere suposatzen dute bere influentzia edo izan zuela, eta gauza guztiak batuta, medikuntza egitea erabaki nuen, bai. Ama medikuntza egin zuen, nire ama ez da medikua, nire amak egin zuena izan zen farmazia, eta gero izan zen biokimikako espezialidadea egin zuen, eta laborategietan, eta aritu izan da bere bizitza osoa analisi klinikoak eta alakoak, eta egiten horretan izan da espezialista. Zer eman dizu medikuntza? Medikuntza ikasteak, ez dakit, ez dut burua kontzebitzen bestera batera, ez da? Azkenean, gustoko ditudan materiak ikastea, beste alde batetik, ez dakit nola esan, osasunaren inguruan doden, osasunain gauza zabala da, ikuspuntuak joan daitezke, zelula eta gauza biomolekularretik hasita gizarte asuntoetara, eta ikuspegi orokor bat ere eman dit, eta aukera eman dit azkenean gustoko lan batean lan egiten egoteko naiz eta naizen pazientekin zuzenean dagoen medikoa baizik eta apur bat gehiago joan naizen hori da. Hori da, ikerketa edo laborategiko gauzak, eta azkenean bagaude mediku batzuk, edo medikuntza ikasitako batzuk asko ez, baina bagaude laborategi mailan eta lan egiten dutenak, bai ospitaletan eta unibertsitate eta ikerketa zentroetan. Zugei bidean hauera joan ala galdera solte batzuk egingo dizkizut nahi duzun hausnaketa egiteko. Osea, libre total, Vale, oso ondo. Isirik editzen bazara ezkezkatu. Ze askotak isitasuna erantzunik politena izan daiteke. Bai, eta isiltasunean, lasaitasunean egotea, lagunak direnen ezaugarri bat, ez da? Hori da, ez da? Zer da minbizia? Bai, minbizia da gaixotasun kroniko bat, gaixotasun komplexu bat, egia esan, oso gaixotasun komplexu bat da,
minbizia ditzen diogun gaixotasun horri gauza bat balitz bezala identifikatzen dugu, baina minbiziak euren artean oso ezberdinak dira, baina nolabait badaude ezaugarri aman komun batzuk, ezta? Jendeak ezagutzen du, badaki, egun batean edo organo batean, zelula batzuk euren banaketa normala, zelulak banatzen dira, eta hori gauza normal bat, baina momentu bat da zinetan mutazio batzuk direla eta hasten dira banatzen inolako kontrolik gabe. Hasten dira banatu eta mitosiak ditzen direnak egiten, eta orduan hor tumore bat sortzen da, gauza handitasun bat sortzen da. Orduan, horrez aparte, minbizi horrek, zelula horiek gaizkitu egiten dira, eta ehun horretako edo organ horretako beste ehun batzuk hasten dira, esaten dena infiltratzen nolako. Hasiko bazina, mina baten barroa sortu, mehategi batean sartun da, zuloa egiten, eta tokia egiten, eta hor heltzen diran odolodi eta linfa odietatik gero hartu, sartu eta iesean dijoaz beste organo eta egun batzuk kolonizatzera torri ditzen zaio metastasia horregatik. Minbizia identifikatzen duena da, azkenean daukan gaitasuna zelula hauek bidaian joateko beste egun batzuetara metastasiak egitera, eta hori da, azkenean gaitzaren problemarik handiena. Komplexua da, zergatik, hainbat jende eta zenbat institutu eta zenbat ikertzaile eta zenbat Nobel sari minbizian ikertutenak ikuspuntu. Eguna dago, minbizia Hori da, horrela, azkenean munduko zati handi bati milioika pertsonera egiten dion gaixotasun bata, eta orduan, ikerketaren ataletik ikuspuntu askotatik ikertzen ari da, eta zenbat eta gehiago zabaldu ikerketa hori, hainbat eta komplexutasun hori hobeto ikusten ari gara, ezta? Eta, gaixotasun komplexu bat, bai. Minbizia mota askotakoak izan daitezke, baina nik galdetu nahi dizut, gertutik bizi izan dudan mota batengatik nire amaren egiotza gauzatu zuen, eta da leusemia. Zer da leusemia? Leusemia da, nola bat izaten dena da, gaixotasun hematologiko, minbizi hematologiko bata, barriro ere, hor ezur muinean zelulak ekoizten diren gune horretan, izango direnak leukositoak edo globulosuriak izango diren edo linfositoak, segun zein atalira egiten dion leusemia mota bat izan daiteke, baina hor ere, mutazio batzuk eta gertatzen dira, eta horrela hasten dira zelulak apur bat zoratzen eta larregi biderkatzen, eta horrek azkenean eragiten du gaixotasun, bietari daude, akutuak daude, kronikoak ere, nik ere etxean bizi izan nuen, olako gaixotasun bat, familian, zorionez, ondo joan zen, baina ume batean, eta gaixotasun importantea da, baina bakoitzean gehiago jendeak bizirauten du, batez ere umeari eragiten dion aurraren leusemiak eta nahiko biziraupen tasa onak daude gaur egun. Asko aurreratu da. Medikuei esker eta ikerketei esker aurreratu da. Ikerketari esker, medikui esker eta hainbat disiplinatako ikertzailei esker, hau azkenean talde lan bata. Eta hori egia esan egin behar dugu gogoan izan, ez da, hemen parte hartzen dute biologo, biokimikari, kimiko, begiratuko bagenu adibidez medikuntza edo fisiologia da izatez da, baina medikuntza eta fisiologiako Nobel sariak hartuko bagenitu, eta euren disiplinak ikusiko bagenitu, jendeak uste du, medikuak bakarrik, ez, medikuak daude, baina daude kimikariak, daude matematikoak, daude genetistak, daude hainbat disiplina. Eta danon artean egin behar da gaixotasuna, foko ezberdinetatik ikusi, ez da? Ditut, mila galdera burua, saiatuko nahi agina izaten. Askotan entzun dut
esaldi hau, minbizia ez dela inoren egoa, edo nori gertarakioke zerbait da. Noski, hori horrela da. Hori horrela da, azkenean mutazio batzuk zelula talde batzuetan agertzeak zer da ba. Loterian parte txarra tokatu zaizula. Hori da, inoraz ere ez da inoren errua. Eta gainera hemen, eztabaida etiko importante bat sortu da, ze, badira, psikologiaren aldetik badira korronte batzuk positibistak edo ditzen direnak, ari direnak, gaixoi, esaten, zuke zeure partetik onena jarri behar duzu, borrokatu behar duzu, optimista izan behar zara, positibo izan behar duzu, eta zentzu horretan, batzutan larregi bortzatzen da, eta persona batek azkenean gaixotasuna gainditzen espadu, errudun sentitzen da, gainditu izanagatik, eta nik uste dut hori mezu hori arriskutsua dela. Ez da inoren errua. Hori argi gelditu behar da. Zer da kimioa? Bueno, kimioterapia da tratamendu bide bat, medikamentu ezberdinekin egiten dana, gainera gaixotasunen arabera kimioterapia oso ezberdinak ematen dira, ez da berdinak giltzurruneko minbizi bat, edo estelodiko bat, edo bularreko minbizi bat, kompatible dana zirugiarekin eta batzutan radioterapiarekin. Baina kimioterapia hitz egiten dugunean, oso tratamendu zabala da eta bakoitzean eta tratamendu gehiago daude. Helburua zein da, danon helburua, alik eta tratamenduak espezifikoak izatea eta alik eta bigarren mailako efektu talako gutxiagoa eragitea, hori da helburu importante bat eta erronka importante bat. Baina kimioak dena akabatzen du ez, bai ona eta bai txarra ez. Karo, batzuk noski, kimioterapiak adibidez mitosiari edo zelulen banaketari eragiten dion horrek, azkenean gorputzean begiratuko bagenu, minbizia daukan persona batean, nun dago zelula banaketa askarragoa eta kontrolik gabekoagoa, minbizia dagoen token izango da, baina gorputzeko beste zonalde batzuetan ere, zelulak banatu egiten dira, adibidez guk gure gastroestetan, gure urdaila eta esteetan zelulak asko banatzen dira, eta hori gauza normala da. Zer gertatzen da, banaketari eragiten dioten farmakoak, bazkenean efektu sekundarioak sortzen dituzte. Bai akatzen dute edo bai eraso gogorra egiten diote minbizi zelulari, baina gorputzeko beste atal batzuei ere, eta horregatik batzutan gorakoak eta berakoak eta hilea erortzen da, eta bestelako efektu sekundarioak edo ditzen dienak gertatzen dira, horrela da. Karrera amaitu zenuenean, ez dakit zuge garaian masteruk zegoen edo. Bitu, nik egin nuenean, masterren antzekoa zan, doktoretza programa zan. Hori da, eta egin nuen bai. Orduan galdera bat, zergatik erabaki zenuen doktoretza egitea. Erabaki bat hartu nuelako, karrera bukatu nuenean, ikerketaren mundua ezagutu nahi nuen, eta tesi bat egiteko aukera eman ziaten, eta horrekin batera apur bat ikasi behar nuen, eta orduan fisiologia sailean doktoretza programan sartu nintzen, eta ikastaro oso interesgarriak jaso nituen. Zer egin zenuen tesia? Bitu, nire tesiak egia esan ez dauka zerikusi handia gero nire lerroa izan denarekin, fisiologia sailean, Leioan, medikuntza eta lizentzia fakultatean hasi nuen tesia, eta han ikertzen genituen zelulen komunikazioan eragina zeukaten proteina batzuk eta entzima batzuk, eta azpilerro batzuk zeuden, batzuk ikusi nahi zuten ehunak zelan garatzen diren, eta uraren garapenean entzima hauek zer eragin daukaten. Ni hasi nintzen begiratzen entzima horiek beste ikuspuntu batetik, garuna eta
gero garunean adikzioa, drogiko menpekotasunari buruzko gai bat, eta oso gauza interesgarria izan zen, hortik sartu nintzen, eta horretan eman dituen nire tesiko urteak, eta gero bat esiosteko urrengo pare bat urte, baina nik aztertzen nituen proteina eta entzima hauek, joan ginen ikusten nola zeuden bakoitzen eta ikerketa publikazio gehiago irtetzen minbiziaren esparruan. Bueno, sakontzen joan ginen eta ikusi genuen hori horrela zela eta ez bakarrik hori. Ja, ospitale mailan eta analitika batzuk eta egiten direnean eta guk aztertzen genuten entzima batzuk markatzaile deitzen diren biomarkatzaileak zirela eta horren esan genuen, bueno, igual, ametik joango gara eta ja nora eramaten gaituen bideak eta bitu, gaur arte. Zelan sentitu zinen behin tesi doktorala gaindetuta. Posik, lasaitasuna, eta, bueno, ez dakit nola esan, ez nuen nolan sentitu olako euforia izugarri bat, prozesua, bera esan olako esan prozesua, nire, zuzendariak eta izan zirenetan nire horrela egin zuten, eta nirekin zudenak ere horrela egin zuten, eta, nire lana esan, eta baina bai badaegia, balako etapa bat izten duzula, eta, momentu importantea dela, baina aurrera begira, gero. Aurrera begira, hogan irakasle bezala zaude, eraikion, zein da zure helburua irakasle bezala. Nire helburua, nire helburua nik ematen dut giza fisiologia ditzen den ikasgai bat, eta horri ikasten dana da nola funtzionatzen duen gure gorputzak. Osea, ni heldu arte ikasleek ikusi dute zelakoa dan gorputza, bai ikuspuntu makroskopikotik, begiristaz, eta bai mikroskopikotik. Eta gero gu gatoz asaltzera gero hoiek nola funtzionatzen duten parte hoiek, gorputzeko parte hoiek. Oso gustoko daukadan ikasgaia da, benetan, eta helburua zein da, helburua da bat, noski, gutxieneko edo oinarrizko kontzeptu batzuk, lehenengo mailan zaude, ezta? Nik ere lehenengo mailan ematen dut, lehenengo mailako nire ikasleek gutxieneko kontzeptu batzuk hartzen, eta gero ikasten gauzak bat integratuta. Osea, ez da bakarrik nola funtzionatzen dugun normalean, baizik eta gero gorputzak gaixotzen denean, ematen diren aldaketak ulertu ahal izateko oinarriak ematen dizkiet. Edota, gaixotasun bat dagoenean, tratamendu bat ematen denean, zergatik ematen den tratamendu hori, apurtxu bat ulertzeko oinarriak ere ematen dizkiet. Eta, egia esan, eman ditut beste ikasgai batzuk, baina hau da gustokoen daukadana. Giza fisiologia ditzen da. Eta ikasleak zezu oso gustuka ematen duzu ikasgaia, baina ikasleak nola agertzen dute, nola jasotzen dute ikasgaia. Esperientzia orain arte ona izan da. Bai, ona izan da. Egia esan lehenengo mailako ikasleak dira, oraindik ari dira, lehenengo mailan medikuntzan, erizaintzan, nik erizainei ematen diet, baina erizaintzan eta gero fisioterapian da osasunaren arloarekin erlazionatuta dauden graduak edo, lehenengo mailan nahiko antzeko ikasgaiak ematen dituzte. Sakontasun gehiagoz edo gutxiagoz, baina holako oinarrizko materiak dira, eta hau aman komunean da, esan dizudan gradu ezberdinetan. Orduan datoz, oraindik batxillerretekotik zatozte, eta oraindik ikusten zen izango da neuren gradua, ezta? Ez nahiko burua zabalita daukate, eta egia esan ondo hartzen dute, nik esperientzia ona daukat. Ikiko dugu medikuntza, ikiko dugu irakaskuntza, eta gokak ze musika entzuten du. Ostras, galdera ona. Ze musika entzuten dut, behitu bateke definitu ninduen duela ez asko, gorkazu oso eklektikoa zara. Orduan oso musikazalea naiz, egia esan, batek aldetuko balit, zer
gelditu zaizu hor gustoko egiteko gauza bat, ez da zer egin izango zenuke, hau espasan zure profesioa izango zen, beste aukeratu izango bazen nolako barita magiko batekin, esango nuke niri gustatu izango litzaidake, abestu. Baina berdin zaita abestu golan talde handi batean koroatan egotea, baina abestu. Takin nola esan. Oso musika esalea naiz. Gustuko danetarik, rocka, popa, jazza, klasikoa, new age deitzen dena, ez dakit, eske estilo guztiak. Eskatzen badidazu, holako top 10 bat egiteko, zeintzuk izango zen talde edo, abeslari edo, dana dalakoan, amenengo goinateke, 24 ordu, ze hori atatzea kostatuko litzaideke pile bat, ze gauza asko gustatzen zaizkit, oso musika esalea naiz. Zu ere, musika esalea zara? Oso, nirekat agazo bat, pasan aitekeela disko bat entzuten 6 hilabete lasai asko. Disko berbera, Buelta, ta buelta, ta buelta, ta buelta. Ba, zu eta biok, bai, horrelakoak. Eta ere bai, abesten du, nire bideoklipak Egin dituzu. izan ditu, bakarka kolaborazioak eta bai. Zer dauka ez da? Musikak zer dauka? Zer arimari zer egiten dion? Ez dakite, bitu ikerketan lerro politak daude horretan, baina zer ikutzen du ez da? Zer da? Begia, arte guztien munduan, artearen munduan, musika da emozioak askatzeko gaitasun gehiena duena. Bai. Nik hori ikasi dut bai esperientzia eta bai elkarrizketatuek erakutsi lidazuenak Bai. Nik baneukan holako kuriosidade bat, nola zelan dan burua, ez da? Eta zelan dan nola gauez entzuten dugunean musika, ez da? Gauez entzuten dugunean musika, zein lako percepzioak dauzkaguna zelako kapazitatearekin entzuten dugun dana detalles, ez da? Zarata doanean, zarata hori doanean, baina inoiz batekin hitz egiten esaten, baina zu autoan basoaz, ez da? Eta musika entzuten basoaz. Eta autoak, motorrak, zarata dauka. Ba ez da bardin, eguerdian joatea edo, arratzaldean joatea autoan da musika entzuten, edota izatea goizaldeko lehenengo orduan edo gaueko orduetan. Naiz eta motorraren zarata egon, hor, sakonean dagoen ruido de fondo deitzen den hori, asko sobeto perzibitzen dugu musika, ordu horietan, egunean zerreko orduetan baino. Osea, ez da bakarrik izan behar zarata. Zeo zer gehiago egon behar da, guk gau goizaldean percepzio hori hobeto izateko. Momentu honenak nik pasatu ditut hori. Gau ez eta gero autoan eta musika entzuten, bai. Buiaka. Bai. Baina musika ez da zure zelaitasun bakarra izango ez, segurtatzen zaizu egitea. Bueno, jendeak esaten duen bezala, kirola egitea gustatzen zait, gustoko daukat, korrika egiten joan, eta gero, seme-alabekin ere frontoian, edo, eta gero oso gustoko daukadana da, itsasoan igerian egin. Hori bai. Flotatzea, Flotatzea. Ena institutolako kilometroak eta egiten, urpean sartu irten, da hor egon, horrek hori asko gustatzen eta saiatzen naiz, baina orain udaberrian hasi eta udazken erdira arte edo egiten. Bai, handik ere, nire zonaldetik ere, ondartza zoragarriak dauzkagu, lagako ondartza, laidako ondartza. Pedrenale, Eta estuariotxoa eta urdei bai, da handik oso leku ederrak dauzkagu. Bukatzen ari gara, Ondo? baina nire nuke junai jakin gabe zentzuk diren zure kezkak. Zer kentzen dizu loa? Bueno, gurasoa zarenean, zure seme alaben gauzak,
hori da bat. Eta gero, hori da normalean garrantzitsuena. Bai. Horrekin igual ematen duzu. Gero, laneko gauza batzuk ere, inoiz sartzen bazara, ez dakit, proiektu bat eskatzea da, proiektu hori horrek lan asko ematen badizu, eta gainera, zure duda keskak dauzkazu horren inguruan, edo nola atarazo zer, batzutan horrek ere, gaueko ordu batzuk ematen dizkizu, gora begira lo egin ezinik. Eta gero keska orokorrak, bueno, beti ez da, munduaren norantza eta bitu adibidez orain, IA, inteligentzia artifizialari buruzko chat GPT eta honen inguruko informazioak eta agertzen ari dira eta algoritmo horiek daukaten edo izan dezaketen boterea edo hori maneiatzen duten personek izan dezaketen boterea gauzak kontrolatzeko horrek keskatzen nau edo gezurra bide horretatik olako resonantziak jabet bezala handitzeko arriskua dagolako ez dakit. Gauza ezberdinek keskatzen dute, baina saiatzen naiz kontrolpean izaten. Zuri zer keskatzen zaitu? Ni, eskerrik asko galdera egiteagatik. Zuk eskatzen du, begira, hau ez dut publikoki asko aipatu, baina bai keskatzen du kalean ikusten den gizartearekiko egoera. Hau da, ni txikia nintzenean Tolosan bizi nintzen. Ama urtez. Eta oroitzapena daukat kalean gehiago agurtzen zirela. Helduak izketan gelditzen ziren kalean edo egoizketek izoaz lagunduko dizun etxegaino edo umeak korrika jolasten zer geldituko bea bostetan tablatuan venga bale eta hogei nun dago hori. Hogei dena da mugikorra ez dago la típica quedada plazan agaitzeneko bostetan y no te llamo más. Ez dago hori. Nire ustez. Osea, baina hori zer da, herritik hirira etorri zaren momentuan izan da, sentitu duzuna? Ez dakat zalantzarik iriko jendea eta donosti bat izan da agortzago eta bijoagoa da. Baina donostiak agakere oso jato garbia, ojo. Baina nabaritzen da. Bai. Hombre, hiria eta hirriaren arteko saltoa beti nabaritu izan da. Nik gogoan daukate fakultatera joaten nintzenean, nire bigarren zikloa Basurtuko ospitaleko hezkuntza unitatean egin nuen, eta orduan autobusean heltzen ginenean, eta lehen Sabino Arana deitzen zen kale batetik jaisten ginen, eta begiratzen dituen kaleak, eta ikusten nuen erritmoa, ezta? Gizartearen erritmoa. Eta erritmoa ezberdina zen, erritik, ara, dana, askar, bata bestea, Bueno, igual faltan botatzen duguna, igual izango da, gauzak abiadura handiek doazela, eta jendeak apur bat barnea hausnarketa egiteko denbora ez duela hartzen, jendea gelditu apurtxo bat, dana doala askar, eta apurtxo bat gelditu eta hitz egin da elkarrizketa, eta bueno, begiratu zelako esparrua sortu duzun, ezta? Behintzat, elkarrizketa batzuk izateko. Komentatu dugun, orainako gutu zen, komentatu dugun azkartasun abiadura hori gizartearekiko osasunean ere ondorioak izan ditzake. Estresa. Hori ez dago dudarik zelan egiten duen, ikertzen daude, batzutan hormona, gaidez kortisola deitzen den estres hormona,
ara, belarrietatik irtetzen dauka jente askok, ze benetan erritmoak nabarmenki handiak dira, eta hori da gizartearen parte bat. Gero beste parte bat dago, eta hori ez dakit nola lortu daiteken gorputzaren biologiarekin, ze hor ikertzen dira, baina benetan erantzun argiak eta evidentzia argiak ez daude, baina frustrazioak, jente asko frustrazioz, bakoitzen eta frustrazioak handiagoak dira, jendeak mobiletan eta saretan ikusten du denbora guztian, etengabe besteen postasuna, eta postasun hori egia impostura antzeko bat, azkenean nik argazki bat atatzen badut eta Instagramen jartzen badut normalean, nire argazkian, farreka gongo naiz, ez da, gongo naiz nire aurpegirik onena ematen, eta hori biderkatzen dugu, ez da, zenbat milioi argazki, zenbat milioi bideoekin, jendeak pentsatzen du beste guztiak etengabe posik bizi direla, eta orduan norberak ere horrela egon nahi du, ez da, eta bizitzak nola esan, gora berazko dauzka, ez da, eta hori ere errealismoarekin bizitzean ikuste dute hobeto dela benetan gero frustrazioak eta gutxiago izateko. Boka, ez dizut, denbora gehiago genuko, bakarrik esan mila eske momentu hau oparitzea benetan elkarrizketa bakoitza niretzat ikasketa itzel bada unibertsitateko gradua egitea bezala, osea, eta mila esker azalpen hauek ematea. Beitu, azkenean elkarrizketa bat izan da, ez? Medikuntzaren eta ikerketa eta goza guztia huertaz zati batean hitz egin dugu, eta beste batean, bizitzaz hitz egin dugu. Eta, asko gustatzen zaizkitolako podcastak, asko entzuten ditut, Bai. Badaude, beste personas batzuk periodista, beste batzuk artistak, beste batzuk eta podcast erreina dut, asko gustatzen zait, eta ordu 2 eta 3 orduko elkarrizketa luzeak, eta zatik entzuten ditut. Kotoan noala, lehioara noala, edo hueltan natorrela, edo aprobetxatuz, eta asko gustatzen zaite formatoa gustatzen zaite. Uste dute Twitterrak eta lakoak diela mezu askarra, ez da, baina mezu askar batekin titular bat baina ez da ematen. Gero sakondu egin behar da, eta hitz egin. Bilaliko diego musu eta guga ikusi, Bai, eski. Agur. Agur.